Zigor kodearen erreformarekin kartzelaldi iraunkor berrikusgarria jarriko du martxan Espainiako Justizia Ministerioak. Larritasun bereziko kasuetan bakarrik aplikatu ahal izango dute, terrorismo delituetan edo 16 urtetik berako pertsonen hilketetan adibidez. Neurriak zigorraren berrikuspena jasotzen du, teorian, zigorraren zati bat bete ondoren, presoak baldintzapeko askatasuna lortzeko aukera du birgaituta dagoela frogatzen badu. Araututa dagoen bezala badago minimo bat, bete behar dena barruan. Eta minimo hori, tarifa deitzen dana oso altua da. 25 eta 30 urte bitartean. Hori gehiegi da, hainbeste urte kartzelan egonda gero nola berrikusiko dute. Zertan oinarrituta erabakiko dute jadanik ez dela arriskutsua. Neurriak eztabaida bizia piztu du aldekoentzat, kartzelaldi iraunkor errebisagarriak ez diouko egiten presoaren bergizarteratzeari, baina aurkakoek diote, biziarteko kartzela zigorra indarrean jartzeko modu ezkutu bat baino ez dela. Berrikusiko da, baina berrikuspenak ematen baldin badu emaitza negatiboa, orduan barruan gelditzen da. Lehenengo aldiz, orduan egongo da aukera, barruan egoteko betiko, beraz zenbait kasutarako hau eufemismo bat da. Deitu beharrean biziarteko kartzela zigorra deitzen zaio, errebisatuko den, berrikusiko den horietako bat. Esanguratsuena bai, baina berrikusi daiteken kartzelaldi iraunkorra ez da zigor kodearen erreformak ekarriko duen aldaketa bakarra. Beste neurri hauek ere jarriko ditu indarrean, sexu harreman onartuak izateko adina, 13 urtetik 16 igoko da, eta pirateriaren eta ustelkeriaren aurkako neurriak gogortu egingo ditu.